Kaixo, ongi etorria, goazen azken errepasoa egitera. Oso importantea da, azterketa egin aurretik, ariketa mota desberdinak errepasatzea. Eta hortarako, lehenengo ariketa egiterakoan, galdetzen digute, inpropio batetik, nola pasa propio eta oso batean arteko baturara, edo alderantziz. Orduan, zer dugu hemen? Ikusi badezue, jartzen dugu. 23, 6, hau, inpropioa da. Orduan, pasabarko dugu, arrunta, gehi, propio batera. Orduan, zer egiten da? Egiten da, zatiketa bat. Orduan, egiten dut, 23, zati 6. Zenbana da, 6 bider lau, pasa egiten naiz. 6 bider iru, bai. 6 bider iru, 18. 18tik, 23ra, 5. Horrek esan nahi du, direla, iru oso, gehi, eta zenbat ondarra, 6nak dira, 5. Horra izango izateke, iru oso eta 5 seiren. Kaso honetan alderantziz da. Esaten digute hemendik inpropio batera pasatzeko. Orduan, kaso honetan egiten da. Jartzen dugu, 10renak dira, denak, egiten dugu 10 bider 5, 50, gehi 7, 57. Hau izango izateke, A ariketa. B ariketan, esan behar diogu, A, haren balioa zein den, eta beren balioa zein den. Orduan, hemen ditugu osoak, 1, 2, 3, 4, eta ezkerretara, -1, -2, -3, eta horrela. Orduan, A nun dago? Osoa baina gutxiago. Orduan, guazen ikustea osoa zenbat zatitan dagoen eginda. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tarte daude, beraz, 5 zati. Orduan zer dira? 5enak dira. Zenbat 5en daude? 1, 2, 3. Horra izango dira? 3 5en. Honeaino, ezta? 3 5en. B kasuan, ez da horrela, ze B ditu oso bat eta 2 oso. Orduan B izango dira 2 oso gehi. Eta zenbat zatitan dago osoa? Berdin, 1, 2, 3, 4, 5 zati daude. Orduan, 5enak dira. Eta zenbat 5en daude? Lehenengoan dago, bat bakarra. Orduan, horrela izango izateke, lehenengoa ariketa. Goazen ikustea, bigarrena nola egiten den. Bigarren ariketa egiterakoan, eraginketa gehiago ditugu. Horregatik behar bada, guretzako zailagoa edo luzeagoa izan daiteke. Goazen ikustea lehenengoa. Jartzen du, 36-ren 7 behatzirena. Zenbat da hori? Haren denian da biderketa bat. Orduan, modu bat izango ditzake. 36-ren 7 behatziren. Hori da modu bat. Eta ego genuke, 36 bider 7, 36 bider 7, eta ateatzen dena bederatzikin zatitu. Hori da modu bat. Beste modua izango ditzateke bederatzikin zatitu, eta egin bider 7. Orduan, 36 bederatzikin zatitu, eta egin bider 7. Hau behar bada igual, kasu honetan erresagoa da. 36 zati bederatzi dira lau. Lau bider 7, 28. Hemen egiten badu erantara ere, 28 atako zaigu. Egiten baduzu 36 bider 7, eta atatzen dena, zati bederatzi, atako zaizu 28. Hori da, lehenengo A ariketa. Eta B ariketan, utxunea betetzea, beste erregla bat jarraitu behar dugu, guruz biderkaketarena. Orduan, nik bidertzen badin badut horrela, eta horrela egiten badin badut, berdin atea behar du. Horrela bidertu, 15. Bider 28, eta zatetuko dut bestearekin, 20arekin, kaso honetan. Zatetuko dut 20arekin. Kaso honetan, nola egingo dut, berdin, diagonalean, bidertu behar da. Kaso honetan, nola, izan detik horrela ere bai, isa bali badago beste leku batean. Horan, bidertzen dut horrela, 27 bider 14, eta ateatzen dena, zati, 42. Bere izatetu behar da, beste zenbakiarekin. Iruko erregla eginez. Horan, 15 bider 28 egingo dugu. 28 bider 15.
Orduan, 5 bider 8 40, lau bururako, 5 bider 2 10 gehi lau 14, gioan batekin 8 eta 2, eta gelditzen zaigu 8 gehi lau 12, eta lau, 220, zati hogei. Bueno, hori, 220, zati hogei, egingo nuke horrela, 220, zati hogei, 0 kendu, orduan, 2 bider 2 lau, 0, bat, 21. Orduan jarriko genuke, kaso honetan, isa dela 21. Eta beste honetan, egin bada biderketa bat, 27 bider 14. Uste dut hemen alduzutela arazik izango, 27 bider 14, egiten dugu, lau bider 7, 28, bi bururako, lau bider 2, 8, gehi 2, 10, oan batekin, 7 eta 2, 8, 7 eta 3. 378. Orduan, jarriko dugu, 378, zati 42. Eta hau, egin beharko litzake, 9 da. 9 bider 2, 18, bat bururako, 9 bider lau, 36, eta bat 37, 0. Orduan, kaso honetan, izango litzateke, x berdi, edo isa berdi, 9. Hau da, bigarren ariketa. Hirugarren ariketa honetan, bi ohar atea behar ditugu garbi eta argi. Lehenengoa, denei izendatzaile berdinak jarri behar diegula. Hoi da, erabili behar dugun prozedura. Eta bigarrena, ordenatu behar dugula txikitik handira, eta ez alderantziz. Orduan, jartzeko denei izendatzaile berdinak, nik hori bat jarri diot, denak eduketzeko izendatzailea. Eta zer nola aurkituko dugu? Prozedura egin dezakegu, denak deskomposatuta, edo beste bat erresagoa, zenbaki hau ez dio oso handiak. Horren egingo duguna izango da, zenbakirik handien hartu. Zer da, denetan, 9, 12, 18. Horren, 18, goazen bere taulatxo bat egitea. 18, hurrengoa da, 36. Hurrengoa, 54, eta 72, eta hola jarraitzen du. 18. Bederatzi, 18, 27, 36, horren bederatzia denenak balio dute. 12, 24, 36, baldiro dira hau dela, guazen ikuste ondo. Bederatzi pasatzen da, 12 pasatzen da, 3 pasatzen da, orduan denentzako jarriko diogu 36. Orduan jarriko dut horrela, 5 dira, eta bakoitzari bere 36-a. 36, 36, 36, 36. Bueno, bederatzi. Bederatzi zerekin bidertu dut 36 izateko? Bederatzi bider lau. Orduan, goiko ere bider lau. 5 bider lau, 20. 12, zerekin bidertu dut 36 izateko? Da, bider iru. 12 bider iru. Orduan, goiko ere bider iru, 33. Bekoa, zerekin bidertu dut 36 izateko? Ez bagia ondo aklaratzen egin dezakegu zatiketa bat. 36, zati iru, bana, bina. Orduan, 12kin egin dugu. Orduan, hau da, 12kin. Bagoiko ere, 12kin. 2 bider 12, 24. Hurrengoa, oso bat, bat bider 36, bagoiko ere, bider 36. Tazkena, 18-ren bikoitza, ezta? Bider 2, bagoiko ere, bider 2, 14. Orain bai, ordenatu dezakegula txikitik handira. Zer da denetan txikiena? Denetan txikiena, hau da. Beraz, hau, 7, 18-ren. Orain jarriko dugu, handiagoa, dela, denetan, hau, lehenengoa. Orain, hau jarriko dut. 5, 9-ren. Guazen hurrengoaren bila. Hurrengoa zein da, hau, erdikoa, 2 eren. Zer da hurrengoa? Beste hau, 11, 12-ren, eta denetan handiena, oso bat. Eta horrela bukatuko genuke, 3. ariketa. 4. ariketa honetan, guk ondo egiteko,
gogoratu behar dugu nola aurkitzen den zatitzaile komunetako handiena. Hortarako, bi zenbaki hauek ditugu, 154 eta 198. Orduan, nola egiten zen, lehenengo deskomposatu egin behar da. 154, zati bi, bikoitia delako, tartea behar da, honen erdia. 72 da. Bikoitia da, berriro zati bi. Zenbat atatzen da? 36. Guazen, berriro zati bi egitea. 18. Zati bi, 9. Orain, urrengoa probatu barko dugu, 3-kin. Eta posible da. 3, 3, eta bat. Eta orain hau ganditzen da, 2 ber lau, bat 2, 3 lau, 2 ber 3 ber 2. Hau izango izateke, 154 deskomposatuta. 198. 198, probatu behar dugu, 2-rekin eta alda. Orduan, iten dugu zati 2, eta azazen 89. Hoi, 2-kin ezin da, probatu behar dugu urrengoa. 3-kin, 3-kin bada, posible da. 3-kin, eta azazen zaigu, 33 zatituta. Hori posible da 3-kin? Bai, berriro egiten dugu 3-kin. Eta gaitzen zaigu, 11. 11 lehena da. Horrein dugu, zati 11. Eta bat. Orduan, hau da, 2 bider 3 ber 2 bider 11. Deskomposatu ditut biak, orain zatitzaile komuna aurkitzeko, eta denetan handiena, egingo genuke. Hartzen da, komunak direnak. Orduan, 2 eta 3, 2 eta 3, beraz 11 ez dugu hartu behar. Orduan hartu dugu 2 eta 3. Eta berretzaile txikienarekin. Orduan, 2 ber lau, 2, orduan 2 da txikiena. 3 ber 2, 3 ber 2, 3 ber 2. Hau zen bada. Lehenengo ez da egiten 2 bider 3, egiten da 3 ber 2. 3 bider 3, 9. Bider 2, 18. Orduan, aurkitu dugu zatitzaile komuna handiena. Orain, bai egitezakegula, biak 18rekin zatitu. Eta atako zaizkigu osoak. Orduan, egin behar duguna da, 154, zati 18, eta 148, zati 18. Biak, zati 18. Orduan, hau zenbana da. Hau izango da, 148, zortzina, ezta? Zortzi bider zortzi, 74, 6 bururako, zortzi bider bat zortzi, gehi 6, 14. Orduan, hau, zortzi da. Zatitu dut 18ekin, eta atatzen da zortzi. Eta guazen hau, egitea. Orduan, kaso honetan, izango da, bana, bana, zortzi bider bat zortzi, behatzi da bat, eta ben 0, jaisten dut zortzi, beste bana, 0. Beraz, 11 gelditzen zait. Hau izango izateke, lagurte ezina. Egin dugulako, zatitzaile komun, handienarekin. Ikusi duzuen bezala, hau da ariketan nahiko luzea. Kaso honetan, utxuneak bete behar ditugu. Horren hemen, zatiki bat jarri behar dugu, hau baino handiagoa eta beste baino txikiagoa. Orduan, zer egiten dugu? Jarriko ditugu, bietan izenatzaile berdinak. Orduan, berdina izateko, hau 15 da eta hau da 5, jarriko dugu bider 3, komuna 15 delako. Orduan, jarriko dugu bidei 15 eta 15. Orduan, hau da 13, eta zerkin bidertu dut hau? Bider 3, goiko ere bider 3, 12. Baina erdia noandik ez dugu bat ere. 12, 15 eta 13 artean ez dago. Orduan, egin behar dugu, bikoiztu edo irukoiztu edo biderra marrekin. Jendik ingo dut bider 2. Berritu zederekin bidertu, ingo dut bider 2 dena. Orduan, izango dut, 30, 24, horren 24, 30, eta hau, 26, 30. Oan bat dugu erdian baten bat, bai, bat bakarra. Bikoiztu egin dugu, bat bakarra eta zaigu. Egiten badugu biderra mar, bai, izango dituzke, 9. Orduan, zein da erdikoa? 25, 30. Asmatu dugu, erdiko bat. Badakizue, infinito daudela erdian, edo zen asmatu eteke. Kasu honetan, gutxunea bete, hemen zatiketa bat da. Zatiketak ez dira egiten dira biderketak, horrela. U moduan,
edo olatua moduan. Orduan, nola egin behar dugu? Hau bider hau goria, ezta? Hau bider bi, 14. Zein da zenbakia? 7. 7 bider bi, 14. Horrela da, 7. Arkitu dugu bat. Oan falta zaigu bestea. Nola kalkulatu dugu 7? Bezuetako batzuk egingo zeuten 7 bider bi. Beste batzuk induzute 14 zati bi, ezta? Segurazki. 14 zati bi, 7. Eta hau, zerbait bider bost, 60. Modu bat egiteko da, arrebes, 60 zati bost, tratatzen da 12. Hau izan bezateke ariketa. Bosgarren motako ariketetan puntuak oso errez lor dezakegu. Hortarako jakin beharrezue lasai egiten eta emaitza simplifikatzen. Hori ez eguaztu behar. Horran guazen egitea, Hemen bai lortu ezakegula puntu oso bat. Guaz ikustea, batuketa. Horran, batuketa honetan zer egin behar dugu? Izendatzaileak berdinak jarri. 15 eta 10. Zein da multiplo komuna txikiena? 30, ezta? 30 eta 30. Zerrekin bidertu dut? Bider bi. Goiko ere, bider bi. Zerrekin bidertu dut? Bider iru. Goiko ere, bider iru. Zenbat gelditzen zaigu? Batutzen dira zenbakitzaileak, 13, eta izendatzaileak berdin uzten dira. Lehenengoa egin dut. Bigarrena, berdin, egin behar duguna da, izendatzaileak berdinak jarri. 18 eta 9. Noiz koiziditzen dute biak, noiz da multiploa, 18an, ez da? 18, 36, 9, 18, 27, horren, 18. Zerrekin bidertu dut? Ez dut mugitu, bider bat egin dut. Goikoa ere bai, bider bat, 11. Zerrekin bidertu dut? Bider bi. Goikoa ere, bider bi, 10. Zenbat da hau? Kenketa egin barko dut. 11-aken 10, bat bakarra. Eta behan, 18 den. Eta ez dut simplifikatu behar. Kaso honetan, biderketan, badakizue bidertzen da, izendatzailearekin, eta goikoak zenbakitzailearekin. 5 bider iru, 15. 8 bider 20, 160. Miren hau, simplifikatu dezaket. Hola jartzen badut, gaizki emango diate. Puntuak kenduko diate. Orduan zer egin badut, biak zeinekin zatitu behar dut. 5ekin. Orduan, 15 zati 5, 3, hau erresa da. Bekoa, 160 zati 5 egin barko dut. Orduan, 160 zati 5, bider 3, 15, bat, 2. Orduan, 32 gelditzen zait. Simplifikatu ezaket, hau ezin da irukin egin, horran bukatu da, horrentxe bukatu dut. Urrengoa, zatiketa bada, zatiketa, bidertu behar da, olatua edo u forman, bidertu, horran, 7 bider lau, edo lau bider 7, 28, horrela ingo dugu, horran, jarriko dugu goian, 28. Eta horren, bekoa, 3 bider bi, 6. Hau da emaitza, oraindik ez dugulako simplifikatu. Biak bikoitiak dira, horren egingo dugu zati bi. Guazen zati bi egitea. 28 zati bi, 14, 6 zati bi, 3. Eta horren, bai dago bukatuta, lehenaz. Guazen, 6garrena egitea orduan. Ariketa hau, pixka bat zailagoa da. Hemen eraiketa kombinatuak sartzen dira. Eta ez da egiten batuketa bat edo kenketa bat bakarrik, baizik, behin kombinazioa. Goian, ariketan zer dugu? Hemen zatiki bat eta hemen beste zatiki bat. Eta tartea, hemen, hau da importantena. Zergatik erdian dagoelako. Orduan, gu bihurtuko dugu zatiketa moduan. Egingo dugu, 3 laurden, jarriko dugu 3 laurden, zati 5. Eta ondoan, gehi bi. Orduan hasiko gera. Nola egiten da zatiketa? 3 bider 6. 18. Hemen jarriko dute. Eta 4 bider 5.
hogei. Zergatik jarri dut behan, ze simplifikatu ezak edalako. Horren, 18 hogeiren egin daiteke zati bietan. Orduan atatzen zen, 9 eta 10. Orduan, jarri berdian, 18 hogeiren jarriko dut, 9 gehi bi. Horren, hau, bihurtu dut. Hontan, eta okieta simpleagoa dugu. Gogoratu zaitezte, beste modu bat egiteko zuzenean hemendik onera da 3 bider 6 iskeinokoak bidertu eta erdikoak behan. Jarraitu ezagun. Zer egin behar dugu hemen? Izendatzaileak berdina jarri, honi bat jarriko diot. Multiploa 10 da, 10 bider bat, horran 9 bider bat, bat bider 10, horran 2 bider 10, hogei. Eta gelditzen zaigu, 29 10-en, eta hau ezin da simplifikatu. Horran, hola bukatuko da. Beko honetan, dugu batuketa bat eta kenketa bat. Orduan zer egingo dugu? Jarriko dugu dene izendatzailea eta berdina gainean. Jarriko dut, berdin. Zein da 3 bat eta 6-en multiploa? Multiplo komuna? 3, 6, bat biru lau, 5, 6, 6. Denei, 6 jarriko diot. Eta hasiko gera. 3 bider 2, goiko ere bai, 2 bider 2, lau. Bat bider 6, oran, 5 bider 6, hogeita 10. Eta 6 bider bat, 5 bider bat, 5. Eta egingo dugu horren, batuketa eta kenketa. Lau gehi hogeita 10. Hogeita 10 lau, ke 5, hogeita 9. Eraiketa kombinatu gehiago ditugu hemen. Goazen goikoarekin. Dugu kenketa bat eta batuketa bat. Batuketa hau parentesi barruan dago. Orduan, parentesiako batuketa egingo dugu lehenengo. Kopiatuko dugu, kanpokoa, 19 9, ken parentesia. Zen da izendatzele berdina, bientzako, multiploa 18 da. Orduan jarriko dugu horrela. 18 eta 18. 3 bider 6, ez da? 18 zati 3, 6 da. Horran, goiko ere bider 6. 12. Eta hau bider bat, goiko ere bat. Lehenengo egin dugu. Orduan, horren guazen parentesia bukatzea. 19 9, ken, batuketan mantentzen da izendatzailea eta batu berdia zenbakitzaileak. 12 gehi 11. 23. Horren dugu, kenketa bat. Eta jarri behar diagu biei izendatzaile berdina. Eta berdina da, 18. Jarriko dugu, 18 biei. 18 eta 18. Zer egin dugu hau? 9 bider 2. Horran hau ere, bider 2. Eta atatzen zaigu, 18. Eta hau, bider bat. Hau ere, bider bat. 23. Goazen kenketa egitea. 18 mantentzen da, 18, ken 23, 15. Eta hau jartzen badezue gaizki dago. Orduan, zergatik dago gaizki? Ez da horako simplifikatua. Hauazen simplifikatzea, biak indaitezke, 3kin. Orduan, 15 zati 3, 5. 9 zati 3, 6. Eta bizan guzake, emaitza. Lagurte zinarekin. Bekontan ez dago parentesiarik, baina egin badezute kenketa hau gaizki dago, ezin delako egin kenketa. Azkera egin barra kenketa. Egin barra du, zatiketa. Horran, hau kopiatiko du denengo, 4 ken, eta hemen jarri behar dut, honen emaitza. Egin behar dut, 7 bider 6 gora, 3 bider 2 bera. Horra nik hau behar egingo dut, ze sebaski simplifikatu ditekelako. 7 bider 6 52. Eta 3 bider 2, 6. Hau da, teatzen zeguna. Simplifikatu daiteke, 52 zati 6 egin daiteke. 52 zati 6 da, 7 oso. Orduan, jarri dezaket, 7. Horran jarrikotu ben, 7 oso. Egiteko ja kenketa.
Orduan, guazen biei bost jartzea, hau bider bat, bakoian lau, hau bider bost, orduan 35, eta guazen kenketa egitea. Behan bost gelditzen zaigu. Eta lau ken 35 da, minus 30. Jarriko dut aurrean, minus 30. Orduan, emaitza, hau izango ditzake, eta ezin da simplifikatu. Guazen hurrengoaren bila. Beno, hauek dira eraiketa zailenak, komplikatuenak. Orduan, guazen ikustea, goikoan nola egiten den. Hemen hiru ditugu, kenketa, biderketa, kenketa, eta behar hemen batuketa, zatiketa, kenketa, biderketa, kenketa, bueno, denetik behar, ezta? Orduan, hemen goian zer egin behar dugu, lehenengo parentesiak, bi parentesiak, eta gero azkena ingo dugu biderketa hori. Orduan, hasi gaitezen. Lehenengo parentesiak kopiatuko dut, kenketarekin, eta zen da izendatzele komuna? 20. Bost bider lau, 20, eta 20. Bost egin dut, bider lau. Lau bider lau, 16. Lau egin dut, bider bost. Goikoa ere, bider bost, 15. Bider, ekitzen parentesia, honek behan bat du, horren izendatzailea 12 jarriko diet biei, 12 eta 12, eta egingo duguna da. Hau da, bider 12, goikoa ere, bider 12. 12, bider lau, 48. Eta 12 ez dut mugitu, goikoa ere ez dut mugituko, bost. Eta orain, bai indezaketa da, bai kenketa hau eta beste hau. Orduan, mantentzen da izendatzailea, 20, eta egiten da 16, ken 15, bakarra. Bider, eta orain hemen, 12 mantentzen da, eta egiten da, 48, ken bost. Eta egiten zaizkigu, 43. Biderketa, egiten da, zenbakitzailearekin bidertu, 43, eta 20, bider 12, 240. Eta erantara, bukatzen da, zergatik 43 zenbaki lehena delako. Ez ez irukin, ez bikin, ez bostekin, ez zazpikin, horran bukatzen da. Hau izango izateke, A ariketa. B ariketa. Lehenengo, parentesiak egingo ditugu. Orduan, zen da izan da zele berdina, 8. Orduan jarriko dugu, 3 gehi 8 bider 2 egin behar dugu. Goiko ere bider 2. Zati, kortxete erekitzen dut, 7 biren, ken 5 biren. Ez zita egin kenketa hauen. Batzutan tentazioa dugu kenketa egiteko, ezin dugu. Zebe biderketa bat dago, orduan biderketa hori egin arte ezin dugu kenketa hori egin. Kontuz horrekin. Orduan, hau kopiatu egin barko dut. 7 erdi, ken 5 erdi, bider eta parentesia egiko dut. Horrek azpian dut bat. Jarriko diet bilei, 5. 5, ken 5, kortxetea ere izten dut. Zerekin bidertu dut hau? Bider 5. Ordan goiko ere, bider 5, 15. Eta hau ez dut mugitu, goiko ere ez dut mugituko. Ordan, urrego pausua. Urrego pausua behan jarretuko dut, ze hau oso esaldi duzia da. Ordan, zen bada hau? Izendatzaileak mantentzen dira, 8, eta 3 gehi 2, 5. Hori lehenengoa. Oan dut zati. Dut kortxete hau, kortxetea. Dut 7 erdi, ken 5 erdi ezin dudala egin horrendik. Horran jarrekot, 7 erdi, ken 5 erdi ezin dudala egin. Bider, eta bai, hau jarreko dut. 15 ken 11, lau. Horran gelditzezek, lau 5. Lau 5, eta izten dut. Bueno, hau betzaila simpleagoa da, eskerrak. Horren zer egin behar dut? Egin behar dut hemen, biderketa, ez da? Ez kenketa, ez biderketa. Kopiatuko beste guztiak. 5 ziren, zati, kortxetea, 7 erdi, ken, eta biderketa egin behar dut. 5 bider lau, 20,
Behan jarriko dute, simplifikatzeko. 2 bider bost, 10. Oizen bada? Oida? 2, 10 zati, bagat, 20 zati 10, 2. Orduan, 2. Bale. Orduan, orain, argi dago, parentesiago egin behar dudala. Jarriko dut hori bat, eta kenketa egingo dut. 5 zati, hau bihurtuko dut ja parentesia, ez jartzeko baina kortxetea. Zer da izan da zele berria? 2, orduan da. 2 eta 2, hau bider bat delako, hau zen dut, bider 2. Orduan, 2 bider 2, 4. Jarrai dezagun. Zer dugu hemen? 5 zati, 7 kelau, 3. Eta 2 mantendu egiten da. Iristen ari gara, Zatiketa nola egiten da? 5 bider 2, 10, 8 bider 3, 24. Baina ez dugu bukatu oraindik, falta zaigu simplifikatzea. Eta biak bikile egiten dugu. 5 eta 12. Eta orain bai. Ikusten zuen bezala, ariketa oso luzea da, eta horregatik, baina azterketaren amaieran edo bukaeran jartzen da. Problema hau egiteko lehenengo datuak jarriko ditugu. Eta 4 datu daude. Bat, zenbaren totala edo guztia. Orduan, bidea zenbara 340 kilometro. Bigarrena, goizez zenbat egin duen. Goizez, berdin, 3 Eta arratsaldez, laurden bat. Eta galdetzen digute bidearen zer zati falta zaion. Orduan, falta zaion. Oida galdera, falta zaion. Eta hori jarriko dugu, galdera ikurra ez dakigulako. Beno, orduan, hau dira kilometroak, hau da zatia, eta zer zati falta zaion. Zer egin behar dugu? Lehen egin beharko duguna da, jakintza bat ibili den. Orduan, hortarako bat ingo dugu. 3 gehi 4 bat. Hau batuta, jakingo dugu, guztira zenbat ibili den. Orduan, jarriko dugu bidei 20 izendatzailean, multiplo 20 delako, 5 bider 4, 3 bider 4. 4 bider 5, 1 bider 5. Guztira zenbat da, 17 20-en ibili da. Bueno, hau dira ibili dena da. Mego ez digute galetu. Galetu digute zenbat falta den. Orduan, falta den jakiteko, inbara osoari kendu ibili dena. Osoari, osoa betita bat, unitatea da, zenbat ibili da, 17 20-en. Orduan, jartzen dugu bidei, azpian bat duelako, 20 eta 20, hau 20, 17, orduan, 3 20-en, geltzizeztu, falta zaio, falta zaio. Falta zaio. Lehenengo galdera egin dugu. Zer zati falta zaio? 3 20-en. Eta bigarren galdera. Zenbat kilometro dira? Orduan, jakiteko zenbat kilometro falta zaizkion, egingo duguna da, askotan egiten dugu bezala. Osoaren zer falta zaio? 340 kilometroren 3 20-en falta zaio. 340 egiten dut 20 zatetan eta 3 hartzen ditut. Hau bi modu daude egiteko. Bat da, horrela jarri eta 340 bider 3 zati 20, orduan goikoa bidertu eta bekoa bidertu, eta bestera bat da egitea. 340 egin 20 zatetan eta 3 hartu, bider 3. Orduan, ingo dut nik beko bidea azkarragoa delako, besteik ez, Orduan, 340 zati 20, kentzen ditu zeroak, orduan, hauak dela 17, ezta? Bat eta lau. Bale. Orduan, bigarrena 17, eta ez badut, bider 3. Horreiten dut, 17 bider 3, 50. Orduan, 50 kilometro falta zaizkio. Horrela egiten badezute baita era, 50 kilometro. Bi kasotan, berdin da horrela egin, edo horrela egin.
Hau izango ditzake lehenengo problema. Horakoa ikustea, bigarren problema. Problema hontan ere, hasiko gera datuak jartzen. Eta lehenengo datua zein da, eleberriak dituen horri kopurua. 220. Orduan dira, 220 horri alde. Bigarrena, zatiak ematen dizkigute. Orduan, Manesek, zenbat irakurri du? Manesek, 52 irakurri du. Eta Urkok, 920. Eta bi galdera daude. Lehenengo galdera, zeinek irakurri du gehien? Orduan, hortarako bide desberdina daude. Bi daude. Bat da, bilei izendatzele berdina jartzera. Multiplo komuna. Eta ikusi, zein den handiena. Nik egingo dut bestea. Da, buruz biderketa. Azkarragoa delako. Orduan, egingo genuke. 52 eta 920 bidertuko dut horrela. Hoizen bada, 5 bider 20, 100. Eta 12 bider 9, bai dezagun, 12 bider 9, 9 bider 2, 18, bat bururako, 9 bider bat 9 eta bat 10, 108. Horrela da, 108. Zein da bietan handiena? Eskubiko hau, ezta? Orduan, zatikeo da handiena. Orduan, lehenengo galdera, nork irakurri du gehiena? Urkok irakurri du gehien. Oraingoz, hori da, A erantzuna. Eta ben jartzen du, zenbat orrialde falta zaizkio bakoitzari. Bueno, bas gaitez, Manesek zenbat irakurri du? Manesek irakurri du liburuaren 52. Ulertu da, ezta? Bi modu daude egitea 220 bider 5 zati 12 edo alderantziz 220 zati 12 bider 5. Nik egingo dut bigarren modua, Horra egingo dut 220 zati 12, ezta? Orduan, hau izango ezateke iruna, iru bider 6, 12 beste 6, bat bururako, iru bider bat iru eta bat lau. Eta geizteutau, eta hemen gelditzen ezkit, 5. 35. Orduan, 220 zati 12 da 35, zer falta zait egitea bider 5, ezta? Horra egingo dut hau, 35 bider 5. 5 bider 5, 25, bi bururako, 5 bider 3 15, eta 2 17. Orduan, 175 horri alde. Nork? Manesek, ezta? Jarriko dut? Manesek. Bueno, guan, bigarrena. Urkok zenbat irakurri du? Jarriko dugu berdina, ezta? 220-en, 920. Eta egingo dut berdin, lehenengo zatiketa egingo dut, erresago delako. Horran, hartuko dut, 220 zati 20, 0 kentzen ditut, orduan atatzen zait, hau, bina, bana, 21. Eta horran, zer egin badut 21 honekin? Bider, bedatzi zati dirako. Orduan da, behatzi behar bat, behatzi behar bi, 18. Orduan dira, 189 horri alde. Dut, Urkok. Horra joritxi naiz. Horra, hemen bukatu dugu problema? Ez. Zeudazte bat horri alde di, Juan. Badetzen gute ez bat falta zaion. Hortarako behin barko dugu, kenketa bat. Hemen, eta hemen beste kenketa bat. Horra, zer bat falta zaizkio Manesi? Behin barko dugu, 220, ken irakurri duna. Ken 175. Eta Urkoren kasuan egin barko dugu 220, ken berea 189. Orduan, bi kenketa hauek egiterakoan, jakingo du bakoitzari zenbat falta zaion. Hau da, 10 ken 5,
bost, badurako, lau, eta berreunda berrogeita bost. Orduan, berreunda berrogeita bost, horri alde, falta zaizkio. Hau da, manesik, Bueno, eta urkoren kasuan, hemen bat, zortzi behatzi, hiru, berreunda hogeita hamaika. Orduan, berreunda hogeita hamaika, horri alde, falta zaizkio. Eta horrela, bukatuko genuke problema. Gero arte, agur!